Hasierako idei hori mantentzen saiatu gara bai, baina hemenka izandako gertakari horiek behartu gaituzte behin baino gehiagotan hasierako bide horria moldatzera, eta inolako lotsarik gabe diogu pozik gaudela hartutako norabideaz. Erronka asko ditugu aurretik, besteak beste, falta zaigun kontinente bakarrera heltzea Ozeaniara. Euskara ikasteko aukera izan duten atzerriko lagun gehiago ekar nahi ditugu gurera, eta euskal diasporari merezi duen toki ere eman nahi diogu. Denborak esango du lortzen ote dugun. Momentuz aurreratu dezakeguna da datorren asteko atalean herri handi batekin topo egingo dugula, eta handia zentzu guztietan. Badakizue asteartetan zuzenean arratsaldeko 6etan naiz irratian, eta handik pare bat egunera webgunean nahieran ere entzuteko aukera. Osongi izan. Me sembró mano chavo. Me la levantado. Miriam Otxotorena naiz, Iturgoien bizi naiz, 51 urte ditut eta lanbidez hartzaia naiz. Zera aurrera eta gora begiratuz, inor ez dago lehengo toki berean. Posizioak hartuz goazenok, kamuflaje... Hartzantzan eta hori esaten dezunean pixkat hori hartzaia izan naiz ere, harridura, ez dakit hori oztopo bat den, baina bai jartzen dizun jendean pixkatua zalantzan ia kapaza zaren, ez? Baina pozik hartzen ditut egun berriaren lehen, eguzki printza, azken finean bizira... Beste lan mota batzuk bilatute edo valorizazio lan bat edo hemen egiten zituzten lanak ez direla ere kontutan hartu, eta orduan bere soldatan bila kanpora joan dira edo expulsatu ditugu emakumeak herrietatik, ez? Egun turismorako etxebizitzen jabeek zerga gutxiago ordaintzen dituzte urte osoko alokairuko etxebizitzen jabeek, baino hain zuzen ere hori aldatzeko lege proposamen bat ondu dute Renaissance eta Frantziako alderdi sozialistak. Bada lege proposamenaren lehen irakurketa egin zuten atzo Frantziako asamblean eta diputatuen gehiengoak alde egin zuen. Testu honek epe laburreko alokairuen etxebizitzen jabeen abantaila fiskalei amaiera ematen die eta herriko etxei alorrean lan egiteko aukera ematen dien. Nola nahi ere, egitasmoak ibilbidea hasi berri du eta Frantziako senatuaren esku geldituko da orainura aztertzea. Eusko Jaurlaritzako lehendakari Iñigo Urkulluren esanetan, irudira datozen hilabetetan Espainiako gobernuak Jaurlaritzaren esku utzi beharko lituzkeen eskumenak. Aldiriko trenak, atzerriko unibertsitateko tituluen homologazioa eta migrazioa. Eta bere agintaldia amaitu horretik eskuratu nahi ditu uste duelako garaiz gaudela. Hala ere ez du zehaztu nahi izan noiz egingo duen Eusko Legebiltzarrerako bozetako deia, argudiatuta denbora behar dutela ezarritako helburuak betetzeko. Batez ere, enpresa munduarentzako agerraldia egin du EH Bilduko lehendakari gai Peio Txandianok Bilboko Forum Europan. Eredu publiko-pribatua orekatu behar dela esan du eta autokonplazentzia bazterrean utzi behar dela politika ekonomikoa ezartzean. Ez du katastroferik ikusten euskal ekonomian, baina inertzia neoliberaletik ateratzeko beharra azpimarratu du. Adekoren azken txostenaren arabera, Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroako batez besteko soldata nominala inoizko altuena izan zen 2023ko laugarren hiruhilekoaren amaieran, 2.197 eta 2.093 euro hilean urren ez urren. Hala ere, erosteko ahalmena 0,6 eta 1,8 jaitsi da. Gaur bezalako egun batean, 1989an duela 25 urte jaio zen Gara egunkaria.
Egunkariaren itxieraren ostean ezerezetik hasteko dirua behar zen proiektu berri bati ekiteko, diru asko gainera. Egoera horretan sortu zen enbido kolektibo batekin hasi eta 6 hilabeteren ondoren gertatu zen erditzearen historia. Mende laurdenean gauza asko aldatu dira eta egunkariak gure kioskoetan jarraitzen du. Arratsaldeon, hasi dira inauteriak Euskal Herrian, atzo Zubieta eta Iturrenen hasi zen festa. Arratsaldeon guztioi, hezkuntzan Nafarroan haur eta lehen hezkuntzako 159 ikastetxe publikok hasi dute eskola jarduna aldatzeko prozedura. Haur eta lehen hezkuntzako 159 ikastetxe publikok hasi dute eskola jarduna aldatzeko prozedura. 152 lanaldi jarraitua bozkatuko dute, 4 malgua eta 3 bilanaldia. Hezkuntza etapa horietako sare publikoko 170 ikastetxetatik, 163 aurretiazko jarduerak egin dituzte eskola jardunaldia aldatzeko. Horietatik 4 ez dute eskola kontseiluen aldeko botoen 25% lortu. Araudiak ezartzen duenez, ikastetxeko eskola kontseiluak proposatuko du gutxienez aldeko botoen 25% lortu duten eskola jardunaldien modalitatea edo modalitateak. Botoa emateko eskubidea duten kideen gehieneko kopuruari dagokionez. Prozedura abian jarri ondoren, dagokion kontsulten edapenetik eratorritako amaiera emaitza zein izan den alde batera utzita, ikastetxe hauek ezin izango dira eskola jarduna hautatzeko deialdi berri batekin atxiki 2027-2028 ikasturtera arte. Kontsultekin amaitzean, ikastetxeek hezkuntza departamentura prozesu guztiaren dokumentazioa bidali beharko dute martxoaren 1 baino lehen. Orduan, baliozkotuko du departamentuak, hala badagokio, datorren 2024-2025 ikasturtean, ikastetxe hauetan finkatuko den eskola jardunaren aldaketa. Hezkuntza ikuskaritzako zerbitzuak eginiko proposamena oinarri izanik. Urdaibaiko Guggenheim Museoa eraikitzeko proiektuaren geldiunea iragarri zuten Inigo Urkullu eta Elisabete Etxanobek urtarrilaren 22an. Pasaden astean, Carmelo Landa EHUko irakasleak egoeraren irakurketa bat egin zigun, baina bada egoera oso gertutik ezagutu duen beste plataforma bat, Guggenheim Urdaibai Stop plataforma. Eider Gotxi plataformako kidea dugu beste aldean, arratsaldeon Eider? Arratsaldeon. Talde ekologista eta herri mugimenduen gainetik museoa bai edo bai egingo zela etengabe aldarrikatu ostean, bat-batean badirudi 2 urtez Lugorrian utziko duela EAJak egitasmoa. Nola hartu duzue plataformatik berria? Bueno, 22ko berria entzugendunean egia esan harritu egin ginen, baina ez gendun garaipen bezala hartu, inondik inora bez. Egia da guk aurreko mugimendu guztiak ikusi ditugu, agostu handia eginda proiektu honegaitik, orduen oso arraro egin zitzaigun. Eta hauteskunde usaina somatu genion egia esan. Eta gero ondorengo egunetan entzundakoak entzunda, ez dugu uste okerri bili garenik. Uste dugu hauteskunde usaina apur bat badaukala kontu honek. Proiektua eta plataforma berriak ez badira ere, egoera ulertzeko labur azaldu, zein izan da orain dela gutxira arte izan den egoera, eta zeren alde egin duzue borroka?
Bueno, lehenengo eta behin argitu behar duguna da, azken aldian komunikabideetan entzuten ari gara biosfera hitza. Eta argitzi behar dugu Urdaibai ez dela biosfera bat, Urdaibai biosfera erreserba bat da. Eta hau esaten dugunean ez da parke natural bat, ez da Gorbeia, ez da Urkiola, baina Urdaibaien ditugun estuarioak, Artabiak, kostaldeak, ibaizareak edo gune arkeologikoek parke natural batek bezain besteko babes neurriak dituzte. Eta hori ez du esaten gure legeak. Hori esaten du baita be Europako legeak. Eta olako titulu bat daukagunean helburua habitata eta espezia ere egoki batean kontserbatzea izan beharko litzateke. Eta honekin bat ez datozen proiektuak ebaluazio txosten bat eduki beharko lukete. Eta hemen aurkitzen gara proiektu batekin, inposatutako proiektu batekin, eta inongo txostenik ez daukanarekin. Orduen, egoera horretan kokatu behar gara. Egoera horretan kokatu ondoren, esan behar dugu, urtebete honetan ikusi ditugula zelan eman diren proiektu hau bideragarri izateko lehenengo urratsak. Azkenean, danok ikusi duzue, urtarrilaren 19an, ministro agintez, babes sortasuna, kostalegiaren babes sortasuna Muruetako eremuan murriztu egin da. 1 metrotatik 20 metrotara jaitsi da. Eta hor, lortu dutena da, museoari, bigarren eraikin horreri espazioa egitea. Baina beste urratz bat be eman dute. Eta urratz hori izan da, eremu horren lurren kalifikazioa aldatzea. Ze museo bat kokatzeko, ezin dugu kokapen hori lur industrialetan edo kalifikazio industriala duten lurretan egin. Orduan, ekipazional izatera pasatu behar dira. Eta horretarako, Muruetako apoa, Muruetako araudi urbanistikoa aldatu egin dute. Eta hori gertatu zen, urrian, abenduan, helegitea jarri diogu kostalegearen babes murrizketari, eta abenduan, apo honi ere alegazioak egin dizkiogu. Honen aurka borrokan ari gara gu momentuz. Orduan, esan genezake interesen arabera legeak aldatu dituztela, ez da? Bai, legeak aldatzen ari dira. Eta aste honetan entzun ditugun deklarazioen arabera, entzun dugu, inongo legitimitaterik ez daukien pertsonat, azkenean nor da itsasoatutza, nor da Ortuzar, ez daukie bosken legitimitaterik. Urkullu bai, baina beste hauek ez. Hauek dira alderdi politiko baten ordezkariak. Eta hauen ahotik entzun dugu, proiektu hau egingo dela. Ez dagoela inongo geldialdirik, ez dagoela inongo erreflexiorik egin beharrik. Proiektu hau egingo dutela, eta horretarako urte bi hauetan plan urbanistikoak aldatzen jarraituko dutela. Eta guretzako deklarazio horrek egitea oso grabea da. Esan duzu, alderdietako kideek hartu dutela erabakia orduan, proiektua egitearen erabakia, ezta? Argi dago, azkenean Eusko Jaurlaritzako ordezkaria den, guztion lehendakaria den pertsona Urkullu irtetzen badezaten proiektu hau ez duela ezagutzen, eta hurrengo egunean Arrizabalaga, Ortuzar, Itsasoatutza, guzti hauek irtetzen badira lehendakaria zuzentzera, hau oso esanguratsua da. Azkenean hau alderdi batek erabakitako proiektu bat da. Ez da instituzio batek erabakitako proiektu bat. Instituzioen ordezkariak Urkulluk esan du zein den bere iritzia, eta gero hor entzun ditugu kontrako beste adierazpen guztiak, baina uste dut Urkulluk esandakoa oso argia izan dela. Erreflexiorako, hausnarketarako urte bi hartzen dituztela, proiektu hau bideragarria den edo ez hausnartzeko. Hori oso argia izan da. Eta gero horren ondotik entzun ditugun beste adierazpen guztiak kontrakoa esan dute. Proiektua bideragarria dela, proiektua bideragarri egiteko eman behar diren urratsak ematen jarraituko dutela, hildo horretan entzun ditugu beste deklarazio guztiak. Politikarien adierazpen, informazioa falta dela esango zenukete? Bai, guk urte bete daramagu salaketa hori egiten.
Guk Aldundian informazioa eskatu gendun, bere garaian, batzar nagusietan, eta leku guztietan informazio hori ukatu egin zaigu. Hasiera baten esaten ziguten proiektua ez zala existitzen, eta horretan oinarrituta beti ezetz ematen ziguten. Baina ikusten gendun zelan proiektu honen zatitzoak administrazio ezberdinetan aurkezten ziren, eta zatitzo horrek batu ezkero, zerekin aurkitzen zinen, existitzen esan proiektu honekin. Orduan oso argia izan da, proiektu hau ezkutuan mantendu nahi izan dutela. Noiz arte, gu egin urdei bai ez plataformatik manifestazioa egin arte. Manifestazioa deitu gendunean, urriaren 28-rako, adezinoak batzen hasi ginen, eta adezino bilketa horretan alderdi politiko batzuk hurbildu zitzaizkigun, eta normala den moduan beraiekin batzartu ginen, gure ikuspuntua beraiekin partekatzeko. Eta momentu horretan esan genien, informazioa baltazala eta dokumentu batzuk eskuratu behar zirela, bai edo bai. Eta dokumentu horrek ontze hasi dira argia ikusten, ze klaro, guri ukatzea posible da. Baina alderdi politiko batek eskatzen deutzunean, ezin dozu ukatu, ezin zara ukatu. Orduan, dokumentu horrek ari dira argia ikusten. Eta orain arte, ilupean, dana zan bideragarria, dana zan ingarria, dana zan oso polita, oso berdea eta oso jasangarria. Baina oin ikusten dugu, sinatu den hitzarmenak, ez direla hain jasangarriak, ez direla hain ingarriak, eta ez direla hain zilegiak. Bai, orain ez ustean, erakundek bi urteko epea hartuko dutela esan dute, proiektuaren bideragarritasuna aztertzeko, zuk esan bezala, ingurumenaren eta herritarren alde zuen iritzia kontuan hartu dutela uste duzue? Hombre, argi dago eskualdean zarata dago, eta zarata hori ez diake gustatzen. Orduan, ez dakit iritzia kontutan hartu duten, ze entzuten ditugun adierazpenak entzun da, ez du ematen alakorik. Entzuten gaituztela badakigu. Kasu egiten digutela, ez. Baina entzuten gaituzte. Eta ez dute gugaitik denik kontu hau. Ikuste dut, beraiek be, gero eta duda gehiago dituztela kontu honetan. Zeolako proiektu bat, inongo, ebaluazio barik, proposatzea leku hain zaurgarri baterako, ezkakeri bat da. Eta hori da onartu behar dena. Eta honek ez dauka beste irakurketarik. Orden, hori da argi ikusti behar dutena, ez du Atzo beha esan zuten, munduan lehenengo museoa izango dela biosfera erreserba batean. Zergaiti dute galdutzen, zergaiti den bakarra. Galdetu beharko leukie euren burueri. Zergaiti da lehenengo museoa eta bakarra biosfera erreserba batean kokatu nahi dutena. Ez direlako olako aktibitateak kokatu beharreko lekuak. Gure biosfera erreserbak zonifikazio bat dauka. Eta astillero duen lekuan, eta beraiek, 35.000 pertsona hilero sartu nahi dituzten lekua, nukleoa da. Zona nukleoa da. Eta hori babestu egin beharko litzateke gauza guztien gainetik. Eta horre gauzak ez dituzte kontutan hartzen, eta hori da egin beharko leukiena. Badaukie, ze hausnarketa egin, badaukie. Baina euren intentzioa ez dugu uste hausnarketa hori egitea denik. Baizik eta aprobetxatuko dute urtebiko epe hau beraiek esan duten moduan, beraiek esan dute plan urbanistikoak aldatzen jarraitzeko. Eta proiektu hau bideragarria izan daiten, urtebi barru proiektu hau gauzatzeko, eman behar diren aldaketa guztiak emateko. Proiektuaren alde eta kontrako iritzi ugari daude herritarren artean, eta nola ez, hauteskundeak hurbiltzen ari dira, zuk aipatu duzun bezala, honek eragina duela uste duzue? Bai, guk uste dugu baietz. Azkenean lehen esan deutzut, eskualdean zarata entzuten da, eskualdea ez dago pozik. Eta ez da beraien alderdiko jentea alde dagola eta beste guztia kontra daudela, ez da horrela. Gure plataforma oso anitza da, eta gure plataformaren barruan danatariko jentea dago. Eta hemen ikusten duguna da, proiektu hau, jenteak ez duela ezagutzen, eta jentea ez dagoela proiektuaren alde. Guk gure ingurune oso ondo ezagutzen dugu, eta badakigu gure eskualdeak zelako beharrak dituen. Orden, olako proiektu bat proposatzea, hainbat eta hainbat behar dituen eskualde batean, beste gauza oinarrizko batzuk ditugunean kubritzeko,
ez da oso ulergarria. Eta hori ja alderdikerietatik kanpo, gure eguneroko bizitzan, ez da ondo ulertzen, zelan proposatu daiteke nolako proiektu bat, jendeak ez daukanean garraio publiko anorazko bat. Ur hornidura oso eskasa daukagunean. Gernikan ospitale bat daukagunean, 3. solairu guztia utzik daukana. Nekazariak eta arrantzaleak oso garai eskasak pasatzen ari direnean. Hainbat eta hainbat behar ditugu. Eta proiektu hau lujo bat iruditzen dugu, beste oinarrizko beharrak erantzun aurretik proposatzea. Plataforma anitza dela esan duzu, denbora luzez egin duzuelan proiektua geldiarazteko, orain, gelditu omen da, denbora baterako edo, Carmelo Landak, EHUko irakaslearen arabera, Lemoizeko zentral nuklearraren antzera gertatuko da, hau da, proiektua bertan berak geldituko da, herri mugimenduak egindako lanagatik. Zuek zer uste duzue? Entzun gendun, Carmelo Landak esandakoa, eta pozez hartuko genuke horrela izango balitz. Baina ez dugu uste hain erreza izango denik. Hemen urratzaz daude ja eman da, hitzarmen asko daude sinatuta, eta intentzioak ere aste honetan oso argi itzi dituzte. Orduan, gustora hartuko geunke Carmelok esandakoa, baina beste gauza askok eramaten gaituzte pentsatzera ez daukala zergaitik horrela izan behar. Aurrera begira, ez dakigu zer gertatuko den, baina zuek proiektua gelditu baute ere, zein asmo duzue? Guk momentuz gure bidearekin jarraituko dugu, eta gure bidea, guk kaleak astintzen jarraituko dugu, kaleetan jendeak informazioa behar dau. Eta guk herriz-herri hitzaldiak ematen ditugu, eta horretan jarraituko dugu. Ekintza ezberdinak antolatzen ditugu eskualdean, eta eskualdeko jendei gonbidapen egiten diegu ekintza horietan parte hartzeko. Epaitegiak ere martxan ditugu. Helegite bat jarri dotzagu, kosta legeari berez datorrira bueltatu daiten, berriro 100 metrotako babesa berreskuratu dezagun, eta muruetako apoari ere alegazioak egin dizkiogu. Beraz, honek suposatzen dagoena da, epaitegietan gastuak ditugula, gastu potoloak. Orduan, guzti horretarako finantziazio iturriak ere aurkitu behar ditugu. Beraz, ekintzak egin beharrean gaude. Eta, momentuz horretan gabiz jendeari informazioa eman, entzun nahi gaitunari informazio hori helarazi, eta ekintza horiek eskualdean egin, eskualdea pizkatxo bat mugitu daiten, eta arealdi honetan edo erreflexio epe honetan mugimendu honen garra piztuta mantentzeko. Lanean jarraituko duzue beraz, lan handia egin bai duzue plataformatik orain arte ere, eta horren erakusle izan da argia saria zehazki urteko komunikazio kanpainarik onenaren saria eman dizuete, hasteko zorionak, espero zenuten? Bai, eskerrik asko, ez gendun espero, egia esan inondik inora bez, baina oso gustora hartu dugun sari bat izan da, eta holako herri mugimenduak ez gureak, herri mugimendu guztiek suposatzen dute lan ikaragarria. Eta holako sari bat jasotzen dozunean, aurrera egiteko gogoa ematen dizu, eta neke momentu horiek, asko egiten dituzu, eta sari hau guk gure Busturialdeko lagun guztiei eskaini nahi diegu, azkenean herri plataforma bat gara, eta herri plataforma batek bizirik mantentzeko sostengua behar dau, eta sostengu hori nola ez, herritarrek ematen digute, gure lagunek ematen digute, eskualdeko jenteak, eskualdetik kanpo dagoen jenteak, Urdaibai Itzel maite dagoen jenteak, eta proiektu ekosida honen kontra dauden guztiak, ezta? Eta sari hori beraientzako guztientzako da, zelan ez. Azken galdera honekin, amaiera emango diogu elkarrizketari, esker mila Aider Gotxi Guggenheim Urdaibai Stop plataformako kidea gaurkoan gurean biltzearren. Eskerrik asko zuei eta nahi dozuen arte. Buletinera itzuliz hezkuntzan jarraituz, Euskal Autonomia Erkidegoan Jokin Bildarratz hezkuntza sailburuak atzoko agerraldian iragarri zuen, indarrean eutsiko dietela aurreko matrikulazioan abian jarritako neurriei. Neurri horiek ikasleen eskolatze orekatuagoa sustatzea dute helburu.
Hezkuntzak ez du inoiz banatzen. Hezkuntzak batu egiten gaitu. Eta hori da, hain zuzen ere, matrikulazio prozesu honen oinarria. Gizartea osatzen dugun guztiok. Pertsonek, familiak, hezkuntza eragileek, denek daukagu zer esana eta zer egina gizarte kohesioaren mesedetan. Guztiok daukagu ardura bat. Aspaldi aipatu genuenez, ikastetxe bakoitza bere esparruak markatzen duen ikasle zaurgarrien portzentaira iritsi beharko da. Kendu dute autobideko blokeoa Baionan, baina laborarien protestak bere horretan dirago. Eta berba Dariola izenburupean egingo da aurten Gutun Zuria letren nazioarteko jaialdia, otsailaren 27tik martxoaren 2 hain justu ere. 5 egunez 50 bat sortzaileek hartuko dute parte. Azkuna zentroa Gutun Zuria Bilbao letren nazioarteko jaialdiaren edizio berrirako prestatzen ari da. Aurten otsailaren 27tik martxoaren 2 ospatuko da berba Dariola izenburupean. Hitzaren adierazpen guztietan fokoa jarrita edizio hau topagune bihurtzen da literaturaren inguruan. Jaialdiak 16. edizioa betetzen du aurten. Eta zalantzarik gabe gure hiriko agendan protagonismoa dauka, Bilboko beste literatura hitzordu batzuen eskaintza osotuz. Hizkien eta pentsamendu garaikidearen inguruko solasaldi bete-betearekin hasiko gara. Solasaldi bete-bete honetara 50 bat sortzaile gonbidatu ditugu. Arteen eta literaturaren, antzerkiaren, dantzaren, idazketaren eta irudiaren, argitaletzen eta liburu den truke askotarikoetan parte hartzen dutenak. Berba Dariola lelopean, aurten, Gutun Zuria Bilbao jaialdiaren programazioa haur eta gazte literatura zabalduko da. Goizero, auditorioan, gazteentzako masterklaseak izango ditugu. Bertan ikasleek bertatik bertara jakin ahal izango dute nolakoa den sorkuntza narratiboa Euskal haur eta gazte literaturako erreferenteen bidez. Euskarazko komunikazio gaietan banatu dituzte Argia sariak. 25. edizioa izan da aurtengoa eta Udane Arbeo lankidea izan da bertan. Argia saria jaso berri dugu, ikusentzunezko ataleko Argia saria, eta egia esan pospozik hartu dugu, argia estimatzen dugu eta Argia saria ederra da. Eta Bizkar Soro filmari eman diote Argia saria. Bizkar Soro filma estrenatu dugu duela 2 aste eta ari da mugitzen herriz herri. Bertan kontatzen da alegiazko iparraldeko herri baten 20. mendearen bilakaera soziopolitiko-kulturala hizkuntza duelarik ari. Hasi lehenengo gerra mundialetik eta 80ko hamarkadara. Ez dut gehiegi kontatu nahi, gonbidatu nahi dudalako ikuslegoa, pelikula ikustera, herri askotan ari dira programatzen, orduan ia harrapatzen duten herrian bertan, Alboko herrian, edo baina bai, zesango ni ikus dezatela. Pentsa ezina izango zela, ala esaten ziguten ere,
iparraldean euskarazko luzemetrai bat egitea. Demostratu genuen, azkenean baietz posible zela, eta ez bakarrik posible zela, baizik eta orain ikusten ari garen bezala zinemetan izugarrizko gozea zegoela horrelako gauzak ikusteko. 10 egun orain, 15 egun Bizkarsor estrenatu genuela eta 7.000 bat personak ikusi dute eta iparraldean bereziki izaten ari da guk uste ez genuen bezalako harrera bat, ez euskalduna bakarri baizik eta euskaldun izandakoak, frantsesak eta erruz joaten dira zinemetara eta oso interesantea da. Ez bakarrik jende euskaltzalearengan, baizik eta aldeantziz, euskararen kontra egon diren horiek nola sentitzen duten eta batzuk gauzak berriz ikusteko edo berriz pentsatzeko aukera ematen die eta batzuk haserretu egiten dira eta hori ere ongi dago, zenta uste dute hizkuntzaren gatazka bat delako azkenean, behar dela horrela planteatu eta ez bakarrik konsensu eta ez gaitezen haserretu eta ez dezagun aipatu ez daitezen haserretu. Albistegia amaitzeko ezin aipatu gabe utzi euskarazko komunikabideetan data garrantzitsua dela gaur. Garak 25 urte bete ditu. Ikusmenak itxututa gaude, ta denborarik ez daukat, gehiengoak beste non baiten, egon nahiko luke. Besterik ez gure aldetik, hauek izan dira momentuz jaso ditugun albisteak, bestela ere badakizue berri gehiagorako sartu hamaika.eus. Atarian laster izango gara bueltan 8:30 albiste gehiagorekin. Arratsaldona pasa. Pagasarrin, txindokin eta larunen, baita Gorbeiaren egalean, Ernion edo izen ere. Euskaltelekin estaldurarik zabalena duzu hemen eta mendik kanpo. Eta orain beste